Asteburu honetan Euskadiko boxeo txapelketa. Ze asmokin zoiaz? Bai, lehenengo txapelketak dira, hasi que alde batetik disfrutatzera eta beste alde batetik irabaztera. Lan enean, behintzen lan hona egin da aber gustora gelditzen gan. Irabaztera, esan gura dut, urrezko domina hori jastera? Bai, albaldin bada, beti txapelketa batera apuntatzen zen momentutik, edo deitzotuen momentutik, behintzen alegin hori biako da. Egisa dana da, gauza badala, buruan zezero egitze eta gero beste gauzat hotzian pentsauta, realisti izatia, eta aukerak benetan dauzen ikustia. Zuk zeure buruari ikustatzu aukerak txapeldun izateko. Bai, bueno, azkenean danok entrenatzen dugu asko eta gogor, orduan hortarako preparatuta gondia. Azkenengo bi burrukak egisa bastante ondo irte jatela, orduan ratxa honian noia bai. Eta bueno, bai, badanoga maiantzerakoa, pixu iguala dauko, eta legiak edo baldintzak danok antzerakoa dauzko, así que lan inbiako da. Pixua aipatu doztazu, oin arte, 80 kilotik goraku eta lehiatu zara, eta hola ikusi zintugun Bergarako eta Arrasateko borrokalizetan, baina oin beko pixu dauda, 75etik beherakotara pasau zara. Claro, hor 10 kiloko diferentzia hau, isa, kote idazu. Bai, hori izan zen erabaki bat hartu ginoan entrenadoria eta bisok, pixkat, nire gaitasunen araberako pixua egokixagoa ikusten ginoan izango zala 75 orduan, saiak ere ginoan, plaentxin ja ineban 75 erdixan, goze asko pasauta egisa esan da. Baina, hori izan zen oindala hilabete eskaz, orduan hilabete honetan, mantentze lanekin nahikoa eukiot, baina azkenean hori pixua importantea eta aldaketiak emoten dago ondo indoztala, hasi que hola jarraitzuko. Zeu eroso hau sentitzen zara, harina hau dudabarik? Bai, azkenean hori da. Ni eroso hau ikusten naiz, kardio aldetik eta laguntzen da pixu gutxia hau eukitzea. Orduan, ondo, nik uste dut aldaketia positiboa izan dela, hasi que. Ze bestela bi kategorisa horrein artean, hau da, 80tik gora eta 75, pixua da diferentzia beste dana, borrokatzeko arauak eta baldintzak eta danak dira berdinak. Hori da. Azkenean pixua aldatzen dena, pixuakin aldatzen da, azkenean pixkat golpien potentzia, ritmoak esan bezala pixka diferentia dira. Baina, nik batez be diferentzia nagusixena hori, golpien indar hori edo hori. Ez da iguala, ez da 80 kilo kolpe bat edo... Hori da. Azkenean 80-tik gorako golpeak dira bastante potentiak dira. Eta gero, preparazioa eta hori, kondizio fisikoa bastante aldatzen da, baina, ondo. Ulertzen dut, zure ezaugarritxetara hobeto batorkizula pixu hontan lehiatzia. Bai, azkenean, altua edo, daukat tamainoa bai, beso luziak eta hola, orduan, egisa da, pixu honetan asko sarina hau ibiltzen naizela, zeia 80tik gorako jendia oso pixutxua da. Eta ni zentzu horretan ikusten nintzen pixkat lekuz kanpo. Bai, flojotxu hau edo, eta hoin hori, kategorisa bat berau, egokixagoa nire gorputzen dako, nire kapazitatean dako, eta, Eta ze ezaugarrirako handonik, boxolari moduan? Nik ez dakit, ez noan jakingo nabarmentzen, esan doztenez, golpia. Jotzaia eta gero hori azkenean, ez dakit, nik esango ez naizela bildurtzen, naiz eta jaso, naiz eta, poliki ikasten gabiz, osik hortara. Ze hemen tokauleke ez, golpe txarren bat hartuta, ez dakit, beldurtzia, lagatzeko gogu eukitzia, zeatik zeiken honik hemen momentu honetan, holakorik pasauzatzu buruan, kolpe txarren baten ostian, edo hain zara buru gogorra eta beldur barikua berdin dutzula?
Bai, jendeai gertatzen jako, batez be hasieretan izaten da hori. Horregaitik ikaste prozesu hori, guri adibidez entrenadoriak isak